Aupa, Aitor Etxebarria naz, etxetik, espero danok ondo egotie. Eta, bueno, laster paseko die, bueno, denporak eta joango gara egun hobi artean antxa, así que, bueno, haber etxetik joko tespare bat abesti, bat da etxean, azken emo diskokoa, eta, bueno, etxeko pianoa joko. Izan da etxean, diskoan akapela da, eta, bueno, oinguan desiduet pianan aurre jotie. Eta, bueno, eskerrik asko berriako ekipoari, ba, lako ekimenak aurre bat atigatxik. Eta, bueno, espero disfrutetik zuko bai etxetik. Eta, bueno, jokotena da, besti barri bat, konponiutena biena, ba, datorne urtin urte modan proiektu baterako, eta, bueno, pentsot, bueno, lehenengo ni disfrute gotera joten eta hori ba, transmitiu ti zuen jo bai, así que, bueno, espero te zuen pa disfrute tie. Thank you.
Zute izeti eta, bueno, lastor ikusko gara kalien zeu zer hartzen eta, bueno, elkar maitatzen.